Industria berrikuntzak edo eraikuntzaren berrikuntzak bakarrik ahalbidetuko du ekonomia jasangarria eta bidezkoa suspertzea. Ez dugu esango gure jokalekua ezin hobea denik, baina ziurtatzen dizuet Euskadin ikerketa eta garapen inbertsio iraunkarro lortzeko egindako ahaleginari esker, estatuko gainerako tokiek baino irteera hobea izango dugula suspertze horri aurre egiteko. Eta ez da estatuko autonomia erkidegoekin alderatzea gustatzen zaigula. Zeren nahiago dugu Europako iparraldeko beste eskualde berritzaileago batzuetara begiratzea. Baina une honetan, Europako funtsei eta horien kudeaketari eta banaketari buruzko eztabaida betean, Euskali baliabideak erakartzeko interes logikoa duen autonomia erkidegoa izango da. Europak inbertsio lehiakorrak lehenesteaz hitz egiten duen honetan, komenigarria eta egokia da gogoratzea eta datuekin kontrastatzea erkidego bakoitzak ingurune berritzaileak izateko egin duen ahalegina eta apustua. Estatistikako Instituto Nazionalak berriki emandako datuaren arabera, Euskadi da 2019. Urtean, ikerketa eta garapen arloan gehien inbertitzen duen erkidegoa. Gure barne produktu gordinaren 1,87% inbertitu genuen eta ondoren Madril 1,71%. Ikerketan, teknologian eta berrikuntzan inbertitzeko ahalegin publikoari eta pribatuari esker eginda. Eta horrek, lehia faktore bat izan beharko luke proiektu berritzaileak indartuko dituzten funtsak erakartzeko. Nola nahi ere, eta baliabide horien kudeaketa emaitza ezagutu arte, gure ibilbide horriak ikerketa eta garapenaren aldeko apostu jarraitua izango du ardatz. Eta beraz, Euskadik inbertsio horren buru izaten jarraituko du 2021. Urtean. Apostua egiten dugu Eusko Jaurlaritzatik arlo horretan 6% hazkundea izateaz. Eta Euskal Industriaren lehiakortasun muskulua indartzeko gai erabakigarria izango da aurrerantzean.